Eta sasoi horretan joan San Jose Antonio irre zuen herrire? Ala gerria zite gero? Ez, gerra horretik. Gerra horretik. Gerra horretik. Da zuk akorduen deko zu? Bai, zan ikusi zenduen eta... Zer guen zan, sombrero eta guzti? Ez, topezetan, apelo. Apelo. Bai. Rekordatu ez gomendan, atzo bota zituen batzuk trabatik eta bota bada uste baina. Izan nien bebi dutzen haiti. Eta etorri zan da usa, zeran konsejale izan nire haiti. Enti ego zan. Ganera, bota zin horretxu entorzen. Eta igan berban da kantau dugu zan. Osa, launa izan da. Nun nahi ban berba, zein lekutan nahi ban? Azpen nahi ban, aintamentu. Aintamentu. Balkoitik? Ala barruen? Ez, kanpuen. Kanpuen? Balkoiti bez. Balkoiti bez? Kanpuen. Kanpuen. Oine etxe barri zera dagoen lekuen. Bai. Haintxe, nazionalizitean dizien da. Haintxe mazik ipinit, bera zerien da haintxe ikan. Haintxe zentuen duen Jose Antonioa. Persona. Haitek, lehi jauz, presenta hori zituen egitetuko eta. Pozik, eti errekulki horretze. Batzokiri, baduen azten edo... Bai, gero ipini izan batzuk izan. Nun ipini izan batzuk izan? Bai. Nun, baina? Oin bizitzi dago. Ipini izan batzuk izan, elizien eurrien, dagoen etxe baten. Bai, bai. Abaritzion txaleten dago, haien onduru beste etxetxo bat eguen. Da, haintzin ipini izan batzuk ere. Oso, mondo zan, da, haintzin. Eta azpeko gehienak bizkaitxarrak izango ziren, ezta? Bai. Eta txondon eta patan be, edo... Atxondon da patan da batzuk. Bueno, apatan da arrasolan da batzuk erikin ezakonetan. Usabak epinia bana eta haitxi batzuk. Baina alako guza, ez eukien, eta asko txaunu ziren, arrasolan da eta ez batzuk erik eta azpen. Eta bueno, hasi zan, nimezaro, hasi zan, da lorzetik teatro eitere etorri ziren, da haintxik ez fiesta batzuk.